Ba, sakabanaketa niretzat zer den, ba, konparazio batera joan den aste hondarra. Goizean goiz ernatu, kotxea hartu, 6 orduz kotxean, bueno, 6 ordu kotxean eman, Madrila iritsi, Navalcarnerora joan, zai egon, eta sartu, azkenean sartu, eta 40 minutuz egon berekin. 40 minututan, tristura, poza, poza sekulakoa, baina tristura ere bai, amorrua, tentsioa, sentimendu eta emozio pilaketa bat. Hartu berriz ere kotxea, eta bertze 6 ordu, eta iritsi gauez. Ailegatu gauez etxera, arratsean, lo egin, hurrengo goizean ernatu eta lanera joan. Eta lanetik atera, eta berriz ere kotxea zai, Bilbon, Valentziara joateko. Eta beharrik, ez nuen kotxea eraman behar, eta han kopiloto, bazkaltzen zuen, eta iristen zara azkenean Palentziara, eta berriz ere zai, 3 ordu egin ondotikan, zai, eta azkenean barrura, eta azkenean ikusten duzu, eta berriz ere poza, eta berriz ere pena, eta berriz ere amorrua, eta, bueno, sentimendu pilaketa hori guztia, ez? Eta berriz ere kotxea hartu, eta Lesakara, eta arratseko 11etan iritsi, eta sentimendu horiek guztiak barruan, ez? Eta kontatu nahi, eta zai dauden lagunei kontatu, nola ikusi duzun, nola dagon. Hori da, ez, sakabanaketa. Asteburu hori niretako. Baina, bueno, gu lagunak gara, eta lagunak, ba, aste hondar honetan joan gara, baina ni hemendik hilabete barru arte naiz joanen, eta lagun aunitz gaude, zorionez, eta txandaka, txandaka, txandaka dena joanen gara pasatzen, baina hor dago ama, hor dago aitia, hor dago bikotekidea, seme alabak, eta urteak joan, urteak etorri, milaka eta milaka kilometro egin behar izaten dituzte orain hona, gero hara, horrek dakarren nekearekin, neke fisikoa, neke psikologiko ikaragarria, eta horrek dakarren arriskuarekin. Ba, hori da sakabanaketa niretako. Etxetik, herritik, kaletik, auzotik, kilometroz kilometro, bizitza arriskuan jarriz eta distantzia gaindituz. 20 urtez sakabanaketak, isolamendua, bakartzeak, trasladoak, jipoiak, mehatxuak, urruntasuna, bizi baldintza gogorrak, gaixotasunak, bizi osorako zigorra eta heriotza. 20 urtez babesa, maitasuna, konpromisoa, elkartasuna eta duintasuna. Sakabanaketarik ez. No a la dispersión. Arraun orru.